printze eta printzesentzako biolinak nahi ditut nik. Erxa! Bueno, bakoitzak interpreta ditzala biolin hauek nahi duen modua, baina printze eta printzesentzako bintzat badira, ezta? Vale. Zer otore, gure platoa ere, girotuta, ambientean sartuta, txurrutan hau mizatozte, favorez, nere ondora. Lehendabizi jantzi egingo gara, txurrurentzat hau, esmatuko dugu, ez da sartu burua batek. Aurretik zen da. Burua, horti sartu. Holan. Bai, bere hortan. Guapo, guapo. Nio. Otore. Ai, itxoin. Aizu, desfile txiki bat aurrera eta atzera, ikusteko etxean. Eta, gaman ere ze guapa jarri dugun, ez da? Hombre! Txapela, eramukorra eta guzti. Eskerrik asko loia, bakoitzan ere alda banatan, favorez. Ipui bat kontatuko dizuet, bale? Venga, ba. Entzun nahi duzu ipuia? Denontzako, Ze bazen behin, zuk ez irakurri zuak entzun, bazen behin herrialde txiki batean bizitzen printze lirain bat. Surfa gustatzen zitzaion, naiz eta oso ondo ez menperatu, baina orduak ematen zituen Mailabiako bere gazteluan, kamomila artean, bere printzesaren zain. Pataten erreinuan berriz, printzesa ausart bat jaio zen. Zatoz. Izarra bezain ederra, naiz eta batzuetan oso lorraztuta ere zibili, baina bueno, hori ez da importanteena. Kontua da, Morgako gazteluan ezagutu zutela elkar, eta ordutik ipuina aldatzen ari dela egunero, erabat. Lortuko dute Mailabiako printzeak eta Pataten erruinoko printzesak elkar maitatzea? Txurru printzeak min hartu zuen tontoaren egiten, baina denago lasai, ze Naomi printzesa laguntzeko prest azaldu zen. Asko. Hola, Sai. Asteburu hontan, gaur eta bihar zure printzesa izango naiz. Así que... Oingo astean zaurriria. Así que lasai. Gaurko, zure printzesa da. Eta zein tontuarena, porque azkenen nengo izan mina serio, gehiago. Eta ze supasatzen dauz, zeure eure printzesa esatia. A ver, pues zeo zer behar badezu lo que sea, esan eta hori, eta lagunduko izu. Naomi, je t'aime. Oso bat emago ustez, ozta. Ja, pasatzen jatan. Zure onduan txakonaz, holan fijo gongo zara, asko zabeto nekin. No, keba. Running in circles, coming in tails, heads on a silence apart. Nobody said it was easy. Ze ondo lan, Bai. Txurru! For us to part. Eta hau benetan, ez da ipuin bat. Hau errealitatean gertatzen ari da. Txurru. Pixka bat bada ere, zera zara, enamoratzen igual. Buah, ni ez, uste dut hori maitemitziak inoia hitz oso potentia, oso importantia da, bueno, bakizuen eta... Ez, bueno, a ver, maitemintzen ez, baina, bueno, berak da nire arteko hori konplizitatea handitzen doia, da arteko dakaguna areagotzen doia, baina nik uste hori maitasuna... Jokoa, jazta, jokoa bukatu dira. Buruzuna hitz esalati, ezta? Hemen ja zerbait serioagoa nabaritzen da, neri, esan didate, txurru. Zu behintzat, ari zarela, hori, nahiko tontorron jartzen ja, Naomirekin. Bueno, nik uste, a ver...
egun asko eta aste asko darroia guz elkarrekin. Eta... Baina, ez da hau ez geix. Naomi, zure printzea alda, txur? A ber... Osea, nahi maite mindu hitzak eta hola, zaizkit asko gustatzen. Ez? Ez. Eta hori, berak esan duen, azkenen konbizitate gehiago dago, eski denbora gehiago pasatzen dugu elkarrekin, ez? Eta hori. Orduan ez ziazue primizian esango, bai, edo... Ez ez dago ezer Pixka bat, bai! Ez dago estateko ikizte. Hombre, nik uste hori, jala handitzen gauzia, baina... Baina, jazta. Bai, jazta. Baina honditzen du, asuntoa. Amaia danakor! Nei txurri ikusita gozia sartzen nahi zaiz, emateu príncipe de kelar, Ez que hori izan dugu, Baina bai, hori, emateu goraka doala, ja joku bat ez du ematen, ja emateu zerbait serio badaola, behintzat atrakzioa behintzat gehiora doala, eta, bueno, ez dakit. Amaia, ze! Joko baten hasten dana, gero ez dakit, baina, ja. Alatare, nik galdetu nahi nien, beraien taldekidei, ez? Ze pensatzen duten edo, ze ikusten ditugu aurpegi batzuk hemendikan, ez dakit. Piskat aspertu eta Oso, zuek ze ikusten dezu, zen Zeinen edo? arpegi adibidez, Amaia? Oierrena, hemendikan Poema da, Eta oier etzan iten da, ez dakit zer, ez dakit aspertu iteio, Ni espertzen dit erlazioak. pizka bat tema hoia. I let the love, it's boring for me. Claro, es que hauez badaukate rollo txua, zuk badaukazu oier? Ja. Ez. Claro, es que claro! Bueno, badakit, oier bezala, gainerako gutarrak bezala, Euskal Herri guztia, zai dagoela, bi hauek, berriz ere, musukatzen ikusteko. Ba, listo? Iritsi da ordua, ze, oier, hemen asuntoa badago, Morgan ja eskatu direlako, eta bestela ikusi. Itaz, maite minutaz nau, baina... Sozer... Bada. Naumine... Espainiakoa, ez dakit, oso guzua dira, zapore berezia dute, bai. Primera musukatze du, bai, oso ondo. Ez que izan momentu bat, porque entzun genuen moztu. Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Baina ez genuen espero, grabatzea izala. Txurru ez da beste mutia bezala, beste mutiekin pertsonakoitzekin erlazio tipoa dakasulako, eta agian betetzen hauelako gehiago erlazioak beste mutin batzuekin baino, baina ez da gustatzen. Naomi, je t'aime. Txurru! Oier, badago edo ez dago? Zer, hori? Jode. Bai, badago, baina azkenean kantzaten duen beste itxegin eta itxegin. Utsi bakaian baiei eta eskalo zergetatzen den. Beraiek uste zuten gainera, ze hau da honena, ezkinela grabatzen ari momentu hortan. Hoi da. Baina gurekin gehiegi ere zidatu, ze ikusi nola grabatu zaituztegun. Claro, gozan kamara alde batera... Ez que zegoen... Enfokauta. Bai. Da zauzkun, moztu, porque... Non hori pila jauzka zizkion... Ez dakiz gertatu zen da, de repente. Kamara zegoen hola en plan, medio eskutatuta, hola. Jon. Eta hori. Horren nahi du esan, kamaratzian ibiltzen zaztela... Claro! Kamara meditatu nahi ibiltzen zaztela... Imaginatu hortik aurrerakoak nolakoak izango diren. Igual? Hoixe. Zeloso xamarrezote dago gure hori, Asko, buf. Horren beste molestatzen badizu... Ez dit molestatzen, azpertzen dit. Ah. Gauza desberdina da. Zurekin ere asmatuko genuke zerbait, Asmatuko genukela zurekin ere beste historiaren bat, venga, aukeratu bat. Eta enkarratuko gara. Produkzioa ikusi duzu zer dagoen hemen.